Eguerdion eta ongi etorri guztioi euren aurkezpen honetara, Idoia Torregarai naiz, UEuko komunikazio taldeko kidea, eta gaurkoan liburu hau aurkeztera gatoz. Zein da hori, bertan jartzen duen bezala, ibilbide bat eta 7 bidelagun. Liburua hemen daukagu gainera egilea, bera da Aizea Galarraga Arrizabalaga, eta zer moduz, ongi etorri, pixka bat prentxaurreko berezi honetara. Mila esker. Solasaldiarekin hasi baino lehenago, aurkeztuko zaitut formalki, Aizea lehen hezkuntza diplomatua eta graduatua da, eta doktorea da. MUko berrikuntza eta eskuartzea hezkuntza doktorego programan, ez da? Okerrez banago. Haren gaia gainera, album ilustratuak eta ikasgelako elkarrekintzak izan zen. Horrela da? Eta egun, EHUko irakasle ikertzailea eta Gasteizko hezkuntza eta kirol fakultatean lan egiten du. Bai. Eta dagoeneko, oraintxe gainera jaso duzu lehenbiziko aldiz zure liburua. Zer modu, ilusioratuta, zer zaude, pixkat urduri, zer dago? Dana batera, ez? Emozio danak azkenean nahasita, baino egia da ilusioa dela gailentzen dena, eta noski baietz. Bueno, hasiko gara galderekin. Zer bultzatu zintuen liburu hau idaztera? Bueno, ni hasi nintzen apur bate album ilustratuekin eta hori ikertzen doktorego tesian, ez? Batipat, album ilustratuak ikasgeletan nola lantzen ziren, ze aukera zituzten, horre guztiak irakasleen prestakuntzan ere, ez? Zer nolako inpaktu eduki zezakeen, nire ibilbidea pixkat hor hasi zen, eta ordutikan hainbat kezka eta interes, piztu dira gaiaren inguruan. Egia da liburu hau badela ibilbide luze horren fruitu bat edo ikasitako hori guztia jasotzen duena, baina aldi berean ere bai zerbait berria sortzeko asmoarekin edo egin dudan liburu bat. Eta aipatu duzu dagoeneko, album ilustratuak jarri dituzula erdigunean, zergaitik album ilustratuak? Bueno, aldera komplexua da, baina nik album ilustratuaren generoa bera ezagutu nuen irakasle ikasketak egin dituenean, irakasle bati esker, Xabi Arnal, eta aipatu nahiko nuke, berari esker, bere erruz nahi dugun bezala ez, baina sartu nintzen mundu hontan eta geratu nintzen erabat maite minduta generoarekin ez. Egia da bere irakasteko moduak ere lagundu zuela, baina topatu nuen genero bat niretzako ate berri asko irekitzen zituena ez. Egia da gaur egun goranzko norabidean dagoen genero bat dela ez, ikusten dugu gero eta gehiago eskoletan, kalean, dendetan eta orduan presentzia hori ugaritu da, zalantzari gabe, baina nire interesa zegoen ikustea eta ulertzea horre guztiak ze ekarpen egin dezakeen geletan, literatura lantzen dugunean, hezkuntza literarioa, bilatu nahi dugunean, eta baita bestelako arlo batzuk lantzen ditugunean. Eta zer aukerak, aipatu dituzu dagoeneko, baina zer aukerak ematen dituzte album ilustratuek ikasgeletan? Asko. Literatura bera bada, mundua ulertzeko eta ezagutzeko modu bat, norbere burua ezagutzeko, baina albunek badituzte hainbat bere izgarri, albun egiten dituztenak eta niretzako bereziki interesgarriak dienak, ez? Batetik edo nabariena da, testuaren eta ilustrazioen artean sortzen den elkarrizketa hori, ez? Sinergia deitzen diogu horri, bien artean, bi kode horien artean sortzen delako esan nahia, orduan, ezinbestekoa da ilustrazioak irakurtzea eta interpretatzea testuarekin batera. Horrek kode berri bat irekitzen du ez, eta nolabait erantzunak eta irakurleak berak osatu behar ditu. Nolabait egia da, rol aktibo bat eskatzen duela irakurlearen partetik eta horrek hainbat eta hainbat aukera irekitzen ditu. Ikasgela aipatu dugu, beraz, esan genezake liburu hau irakaslei zuzentzen zaiela? Edo ze publikorentzat da? Bai, baina ez bakarrik. Egia da nire buruan beti egon direla irakasleak, nire ere formazioz irakaslea naizelako, eta iruditzen zaidalako berrikuntzan gaudela etengabe ez, gauza berriak egin nahian, behar berriak sortzen dira, orduan egia da irakasleak hor daudela, lehen hezkuntzako etapako irakasleak batipat, ez? Baina ez bakarrik. Azken finean, literaturarekin lan egin nahi duen edozein pertsona eragilerentzako hau baliagarri izan daiteke. Eta ez soilik aur gazte testu inguruetan, baizik eta esan bezala, literaturarekin jolas egin nahi duenarentzat eta hortaz gozatu nahi duen edozein irakasle, eragile edo eta pertsonarentzat. 7 album ilustratu aukeratu dituzu. Zeintzuk dira eta zergatik aukeratu dituzu horiek?
Ez da erraxa alako hautaketa bat egitea, egia da, lehen hezkuntzako maila bakoitzerako bat aukeratu dela, eta beste komodin bat esaten dioguna, ez? Baina nolabait ibilbide literario bat esartzeko helburuarekin, ez modu hertsian, ulertzeko hori. Hautaketa ez da erraxa izan, ze album asko daude euskaraz kalidade handikoak, eta hori Holanda. Topatu detena izan da pixkat inklusioaren gaiaren bueltako album batzuk. Horrek ez du esan nahi inklusioa lantzen dutenik modu espezifikoan edo esplizituan, baizik eta zeharka bada ere begirada inklusibo bat eskaintzen duten albunak, ez? Bai gaiagatik, daukaten ilustrazio eta sinergia horregatik, formatua, saiatu naiz guztiek eukitzea zeozer berezia, ez? Edo zeozer nire ustez pixu handikoa eta balio handikoa. Eta, ez dut utzi nahi izan gabe, baina bai nahi nuen gutxienez bat izatea euskara sortua. Danak itzulpenak ez izateko, segia da albunetan itzulpen asko dagoela, eta itzulpenak laguntzen digu kalidade handiko liburuak gurera ekartzen, ez? Hori oso importantea da. Baina badaude ere euskaraz sortuak diren obrak, eta horietako bat gutxienez olakoa nahi nuen. Zein izan da hori? Moko txiki. Eta gainera, hizkuntza gutxituekin oso lotua, eta guretzako oso esanguratsua den gai baten ingurukoa. Aipatu duzu, aukeratu dituzun album hauek inklusioa lantzeko edo horri begira jarri zarela. Zergaitikan inklusioa eta album ilustratuen lotura hori? Nik uste dut azkenean literaturaren balioa da literatura delako, ez? Ez da egon behar gai baten menpe edo bestelako helburu didaktiko batzuen menpe. Hau ere arrisku handia izaten da eta saiatu naiz hori ekiditen, ez? Bai, egia da inklusioaz asko hitz egiten dugula gaur egun, behar hori maigaineratu dela eta ezinbestean justizia soziala bezalako gaiei heldu behar diegula. Eta albunek literaturak oroar eskaintzen dute aukera, ez gai konplexuak ekartzeko erdigunera, baina ez modu moralizatzaile baten bitartez, baizik eta modu askean, interpretazioak ahalbidetzeko, elkarrekin ezagutzak eraikitzeko, orduan inklusioa modu horretan lantzea iruditzen zait gakoa dela. Ez bakarrikan albunen gaietan, baizik eta gero, azken finean diseinu didaktiko batzuk eskaini dira, eta diseinu horietan ere begirada inklusibo hori bai didaktikoki eta bai pedagogikoki bilatu dut. Eta aipatu duzu, edo zure laburpenean agertzen da, liburuak inspirazio iturri izan nahi duela. Zergatik edo nola garatu iguzu pixka bat esaldi hau edo asmo hau? Bai, egia da liburuak baduela parte bat teorikoagoa, azkenean hezkuntza literarioaren, albunaren eta inklusioaren inguruko oinarri batzuk sendoak eskaini behar dielako, eta gero diseinu didaktiko batzuk, albunak gelan erabiltzeko, disiplinarteko proposamenak eginez, baina inspirazio iturri deitzen dut, zenik ez dut errezetarik eman nahi. Ez daukat gaitasunik ere, diseinu ideal bat eskaintzeko. Gainera, leku batean funtzionatzen duenak bestean, beti egokitu behar da testu ingurura, ordan inspirazio zentzu horretan, eredu batzuk aurkezten dira, ideia batzuk, gero, irakasle eragile edo pertsona bakoitzak erabiltzeko bere modura, moldatzeko, eta batez ere diseinu berriak egiteko ere, nik animatu nahi dute jendea gauza berriak sortzera, eta hau ideia multzo bada, edo ideia saku bada, baina ez da bere horretan aplikatzeko zehozer, baizik eta, ideiak, inspirazioak, aukerak, zabaltzeko. Eta nolako izan da zure esperientzia pertsonala, ez da, liburua idazten, egiten, sortzen, eurekin argitaratu duzu, zergatikan hartu zenuen erabaki hori, eta nolako izan da ibilbidea? Prozesua egia esan oso aberasgarria izan da, liburu baten sorkuntzak dakar asteko eta behin ideia bat, zerbait komunikatzeko nahia, zerbait berria sortzeko asmoa, eta hori biziki interesgarria izan zen. Prozesua berak, gora beratxua gauza garrantzitsu guztiak bestela, momentu batzuetan ardura ere bai, eskaintzen duzun hori baliagarria ote den edo ez, zerbait berria ari zaren egiten edo ez, norbaitentzat hori erabilgarria izango ote den ez. Niretzako maila pertsonalean oso prozesu interesgarria, eta orain nahiko nuke ere nolabait izatea interesgarria beste norbaitentzat ez. Zergatik urekin, prozesua oso erraxa izan da, oso atsegina, oso gertukoa, uste dut UEU dela erreferentzia asko, kulturre eragile bat, elkarte bat, eta ezagutza euskaraz eta euskaratik zabaltzeko plazarik egokiena niretzat. Eta zakit, zerbait galdetzeko edo falta bazait, edo zuk aipatu edo gehitu nahiko zenuken zerbait badago, aipatu nahiko zenukena edo?
Ez, jendea animatu benetan literatura erdigunera ekartzen, askotan egon delako beti beste helburu batzuen menpez, esan dugun bezala, edo beste, eta literaturak balio handia daka literatura izateagatik. Orduan, bai da pixkat gonbidapen bat, eskoletan, bestelako testu inguruetan ere, literatura ardatz bilakatzeko, eta aukera ematen duela beste gauza asko ere lantzeko, baina nolabait erdigunera ekartzen balin badugu, benetan aukera interesgarri asko irekitzen direla. Aldarrikapen horrekin edo eskaera horrekin bukatuko dugu aurkezpen hau, eskerrik asko horregon zaretenoi, nola ez, haizeari, horrelako, no esan dezu, ideia zaku eta liburu eder bat egiteagatik, norbaitek hau entzun eta pizten balima zaio erosteko grin hori, ueu.eu sartu eta bertako dendan dagoeneko eskuragai daukazue, eta bestela nola ez, zuen herrietako liburu dendan ere eskatu eta horrela eskura dezakezue. Besterik gabe, mila esker berriro guztioi eta laster arte. Eskerrik asko.